2011ko Kopla txapelketako Zientzuie! Zintzarriko txapelduna Zintzarri etxera eramango duena da Beñat Gaztelumendi! Aurreneko lanakin hasiko gea beraz, gai librian nor baino nor raitzeko 3 minutu. 1, 2, eta 3. Lehenik txerriakin bueltan, ta orain lehenengo bietan, mainuguk suerte pixkat badegu, loteria kontuetan. Oso bizi doktoria, bertzuetan historia, tokau ezarren erekin diat, nik egizko loteria. Bertxotan zaitugu entzun, ta dantzan zenbat gaitasun, ez dut jakin nahi irabazita, ze egingo ote dezun. Badaukagu hainbat grazi, kopla kantari berezi, ta mainu honi berdin gaur zaio galdu edo irabazi. Jabeak eta txerriak, maitatzen gaitu herriak, ja suertekoak izango dira, zure zapata berriak. Ala beharrik zalantza, lotuan edo balantza, dantza batzuek ondo eiteko ni badiat esperantza. Hemen oker edo zuzen, txerri txal eta zezen, zintzarria ondo etorriko da, gau ez galdu ez gaitezen. Egin ditugu azainak, gozua eta apainak, zintzarri hori gaur behar luke jaingu mendigo arzaia. Giroa dezula gori, jakin badakizu ongi, baina urrengo urtean aldazazu alkandora hori. Dago ondo igarria, hartu adun egurria, hau txarra bada ordaindu eta eman egintzak berria. Izango degu laguna, igual kopla txapelduna, gaztetxe baten nagusitzen dan, lehen alkandora duna. Objektu batik abestu beharko diozu. Eta abestu beharko diozu 3 minutuz poltsan dakarkigu. Eta zuretzat ekarri dugun objektua hauxe da. Tuperbarea. Ze ohikoa. Ze iradokitzailea. Prest? Atera dezu kolpetik, zuk hause poltsa utxetik,
Nikolakoen premia badet, etxetik joan nintzenetik, etxetik joan nintzenetik. Krisia aindoa grabe, ta zenbat jateko gabe, azken aldian tuperwarrutxak, gehiegitxo ez aldaude, gehiegitxo ez aldaude. Naiz eta kexatu ozen, naiz penak diren igotzen, mikroondasak bezala gabiltz, oztutakoa berotzen, oztutakoa berotzen. Inguruan daude penak, betetan iskina denak, gauza gehiegi daude hauetan, kabitu ezin direnak, kabitu ezin direnak. Ederrakoi dira bota, zenbat jende ate joka, urdangarini emango diot, ondo etorriko zaiota, ondo etorriko zaiota. Keba ainda segurua, salbatuko du burua. Azken aldian tuperwar huts bat, besterik ez da mundua, besterik ez da mundua. Zuretzako objetua. 3 minutuz kanpai jotzetik kanpai jotzera kantatzeko. Hiru, 2, 1. Gorbetadunak opari hontan emana bai dit aukera, gure etxian ez da komunik, ta eraman zagetxera. Jaio gina den mutiko txiki, bakarrak eta azkarrak, honen beharri lehenago etzun, egizko bazarritarrak. Oie zatea ere gaur egun, jaunak ez genduke aski, komun ederra dutxa ere baita eskabiltzate gaizki. Onan agintzen dut kanta-kantari, agintzeko historiak, niretzat oso onak dirade, onelako opariak. Jaunan dedeok eskertu gabe, hau ez dut hemen lagako, hau opa ditu izangoit honek falta iten dedalako. Ala beharrez asmatu omen du, gauza hau bete betian, hori gaitikan dotoren nabil, hainbat lagunen tartian. Ala beharrez arkitzen dira,
Honelako historiak eraman eta ibiltzeko dira tipontako opariak. Opari hon bat eman didate aukera, eskerrik asko eta pozikan eramango dut etxera. Ala behar da bertzotak kopla, Aitona Zarren atzegin, esaten zuen opari bati, sekulo burlaik ez egin. Honek eigual izango zuen, ez dakit zenbat engaino, zerbait esaten amenari nahi, zerdan ere ez dakit hain. Tipo honetan denbora kontra, hemen behar dugu zaia, ia neikua egin data, horrego izak kanpai. Beste bat hemen kantatu gabe, ez dut joan nahi igetzi, eskerrik asko jaun andereok, agur da ondo bizi. Hauxe da buruz burukorako gaia. Bikiak zarete. Biskiak zarete eta hortza biltzate igerian. Goxo. Amaren sabel barruan. Oraindik jaiotzeko. Eta bat-batean amaitu da lasaitasuna. Amak urak hautsi ditu. Atea irekitzen hasi da. Bikiak zarete amaren sabel barruan. Eta amak urak hautsi ditu. Erditzen hastera doa. 3, 2, 1. Nere anaia hemen barruan, nolako naita ezinak, baino zergatik gera pixkiak, eta horren desberdinak. Amatxo, ama, ai esan ez, hori dezu zoramena, nik burua ere haundia daukat, hori eintzazu aurrena. Zulen da bizi ateratzea, da onena azkenean, horrela poz bat hartuko baitu, nirteten naizenean. Beaz txandaka izan gezake hemen sortzeko aukera, ni pasatutzen naizen zulotik errez pasatuko zera. Bai egia da, ta baietz aiek, zu harrituta ikusi, lehenengo aurra jaiotzen dana, alkandora eta guzi. Gauza horrela gure munduan, hemen gertatutzen dana, biok eginda hasi gaizazu gure amatxo lastana. Gure amatxok igual zurekin egin dezake mejora, baina tamalez niaztea pixkat gehiago kostako da. Ala ere honek jarri lezake,
no jakin zerbait harmoni, txiki zamarra izan da ere oso gogorragoi. Ta horregatik esaten dizut, zu aurretik joan da hobeto. Jada ikasten hasi behar dut, bigarrena izateko. Gure amatxok eman adigu, hemen hainbeste etekin, bera lagunduz bizi gaitezen mundu hontan alkarrekin. Baina bi ume etorri gera, biok gogorredo bigun, ez dakit oso seguru berak lagundu nahikote digun. Ala beharrez amalaguna, agua bete betian, irurogondo portau gaitezen bizigera den artian. Beraz kanpora joan nahi dezu, ume ausarta sanoa. Zuk nahi dezuna egin ezazu, ni berriz barrura noa. Zintzarria zuentzat esker bezela, gaur hemen aintzegoen giro itzela, lehertu dela, badakite gurekin jai daukatela.